Kaixo, Maider naiz, eta mendekotasun egoeran dauden pertsonen arreta zikloa ikasi dut mekan. Mendekotasun egoeran dauden pertsonen aurrean nola jokatu behar dugun ikasi dut. Gaur egun aurrezkuntza ikasten nabil, eta oso gustora nago. Eta hau amaitzerakoan heziketa berezia ikastea gustatuko litzaidake, eta bebai umeekin ikasten jarraitzea umeak gustuko ditudalako. Kaixo, nire izena Ilenia Martinez da, Azkoitiarra naiz eta 23 urte ditut. Gizarte eratzeko ikaslea naiz, ziklo honen desberdintasuna da arratsaldez etortzen garela klasera, kolektibo desberdinekin lan egiteko ikasten dugu. Ta ni azkenean animatu nintzen hau ikastera, asko gustatu izan zaidalako beti jendeari laguntzea eta pertsonalki gogobetetzen hauen lan bat iruditzen zaidalako. Irakasleekin oso gertuko harremana daukagu, feedback oso ona daukagu, eta azkenean edozein arazo dugula eta oso ondo moldatzen gara beraiekin eta konfiantza guztiz.